Ardi animalioa da, bizkarrezurrak eta horri ordauna esate zaio. Azala iez osote eukitze eta ugaztuna. 10-12 urte iraundezake ardi batek bizik. Ardek ugaztuna dia, hile asko dakaten animalik eta arkumek aluti jaiotzea. Jaiotzean umiai arkumia ditze zaio. Belarra jaten asteianean bildotxa ditze zaio. Umia iteundu nahi ardi ditze zaio. Adarra ditu nahi eo arrada nahi ahari ditze zaio. Definizioa. Ardia animalia ugaztun belargarria da. Ovis aries da bere izen zientifikoa. Elikadura. Ardiak belarjaleak dira. Ardiak beraien eskuz bilatzen du janaria, mendian. Ugalketa. Ardia arra emearen gainean jartzen da, ugaltzeko. Ardia 5 hilabete behar du umea jaiotzeko. Ondoren, arkumea jaio egiten da, eta 3 hilabete beranduago emea berriro ugal daiteke. Bizilekua. Ardiak mendian dagoen txabola batean bizi behar dute, mendian elikagai ona eta temperatura egokia dituztelako. Ezaugarriak. Ardiak artila asko du eta harrak adarrak ere baditu. Behe ere egiten dute. Oso beldurtia dira. Ardia belar jalea da. Ardi arrazak. Ardilatx muturbeltza, ardilatx muturgorria, manes ardiburu beltza, manes ardiburu gorria, karrantzako ardi muturbeltza, karrantzako ardi muturgorria, sasi ardia, nafar ardi arraza, euskal behar nortar ardia, txurra ardia. Ardiaren atalak. Ardiaren gorputz zatiak. Burua, kokotxa, kokotspea, aginak, belarriak, errapea eta azkazalak. Ardiaren urdaia. Ardiaren urdaiak 4 atal ditu. Sabel zorroa, zaku txikia, liburua eta gatzagina. Ardiak jaten duen belarra sabel zorrora joaten da lehenengo. Ondoren, ardia osnarkeria denez, etzan egiten da, eta belarra ora igotzen da, eta gehiago txikitzen du. Gero zaku txikira joaten da, eta han substantzia gehiago botatzen dizkio. Zaku txikitik liburura joaten da, eta beste substantzia batzuk botatzen dizkio. Azkenik, gatzagira joan eta han beste substantzia batzuk bota ondoren odolera pasatzen da. Erniopean bada herri bat gai askotan aberatsa, lurren mankorra izan delako arkaitzarteko baratza. Herri hizkuntza berezia eta ateraldietan gatza, esan liteke euskal gurdiak bertan duela